Eterri, gamer ontxira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Bueno, ondo etorriak izan, Gamerauntziaren 108. atala, 5. denboraldiko 11. atalera, eta astero bezala, bosterdietan, astelenetan, Twitch kanalian gare, zuzenian grabatzeko. Gero, naiz irratian, FM-an entzun gaitzakezue astearte gauetan 12 aurrera, eta betiko plataformetan entzun edo ikusteko aukera izango dituzue saioak. Gogoratu Gamerauntzia komunitatearen berri izateko edo parte izateko gamerauntzia.eus webgunean aurkituko gaituzuela eta Gamerauntzia izeneko kanalian Telegramen baita. Neu Damian Madina baitia naiz eta nirekin die Aritzo Diriosola eta Landeron Zueta betiko bezala oinguan bai, irurok, haupa. Gor bai, irikoti egor. Espaldiko parte ja izkiratu ga Landeretan, eta ja hemen gare. Eta, bueno, ez dakit, nahi dozuen komentatzia titular bezala edo hemen Arkane edo Indiana Jones eta Lander nondik nora ipini dozu hau? Bai, bueno, justu untxe ikusi dut, bi isakao edo Double Knockout edo ez da izan ditzu ez, League of Legendsen borroka bideojoku horren pidizo barrizatara barri da, itxo momentuen. Horizan, Project L zeukana izan alen? Horize da, horize bera. Vale. Eta, claro, Kantzelatu zutena LOLeko unibertsoko handala gutxi. Besteren batzuk egon ziren horre atxera bota bizinak, baina... Txiki batzuk, baina ez. Bale. Eta, bueno, erakutsi dabe honena Jinxen trailerra ez, borrokalari moduen. Arkane egaz lotute horri bildire, apurretera guzten. Eta bai, justo pasadan hastien estren zan ez, Netflixeko telesaien, animazinezko telesaien bigarren denboraldize. Hiru atal bakarrik atala da bez momentuz, gero usteot, hastien beste hiru, behatzi guztire, ataraten joango dizela. Baina, bueno, nahiko itxura hona, animazio aldetik kreston kalidadideko esan behar da, barriro ez, eurrekoa ikaragarz zanta bingoan berrepikatu indabe. Eta, bueno, itxura hona, nik lehenengo bizek ikusi dutaz, eta oso gustora, eurrekoa moduen, ritmo hona, histori politzea, eta merezi da bela. Hori da, aukeratxo bat emomiako etzau, naiz eta nibentzat loletik oso urrin nagon, gaur egun. Baina Arkane ikusteko goguakin. Baina, bueno, eta orduan, parte hona da, serie honetan, aurrekoan bintzat, erabiltzen zituzten pertsonaia ziala oso klasikoak izan dezakegunak League of Legendsen. Bai, etzen pertsonak berririk edo horrelako zerbaitik. Hemen egongo dala uste dut, ikusi dutena izan da League of Legendsen pertsonaia berriren bat sartu da bela, eta esatezaren sartu dugu serieko pertsonaia bat berrisa, eta orduan oin etorri dan pertsonaian bat lolera, serian agertzen danetako bat omen da. Bueno, TFT-era bintzat sartu zuten, serieko aurkaria nola da? Silko dinuzu edo... Silko. Bai, Silko hori da. Silko sartu zuten TFT-an adibidez. Osa, serietik pasatzen zuen jolas. Hori da. Eta Silko gero etxeuan giretan, ez? Eski gretan ez dakit azkenan sartu zuten. TFT-en bintzat seguru. Bai, naiz, garai hortarako ya nago jolasten, LOL, TFT asko jota, bai. Oida. Dibetxe, telesairetik aratago zintxutu lagundu zertamez, Ja, ez, bueno, nahiko ondo dago ikustia hori, izan da, bena, ez, klasikazuenak ikustia beti, mentzate guretzat, old school, ez, eta gero gaur egun behazko jolasten diela. Guai dago, azkenean fanservice pizkagoa dauka, bai, Arkanek. Gero uste dut seria ona dela eta jendea ikusi dela gustau jakolako, animazioa sineste zina ona da. Baina, bueno, hori mantentzen dabe nivela animazioan, eta gero gidoia pizkatona baldin bada, nik uste dut inda daukela. Eta gero bideo batez hori, promozionatzeko jokuak, perfecto. Promozio gutxi behar asko behar dut League of Legendsek, ez? Ez bajatzeko, Hori da importantea da, ez bestea. Hori da. Esan, Lander, mosten gabizeta. Bai, horretaz aparte, arratzateko lauretan erakutsi da bela Indiana Jones and the Great Circle bideojokuen trailer barrize. Machine Gamesen Xboxerako
PC-erako eta etorkizunen PlayStation bosterako bideojokua izango dana. Eta, bueno, apurretera gutxi da bena da, gehizen bat, jokarretasune, hori faltezala aurreko trailerretan. Eta bai, ikusten da lan oso nahi da bela Indiana Jones bera respetetan, ez? Girotxie, pertsonaizek eta bar, oso ondo. Eta ia zela urtean dan, laster jasoko dugu, abenduak 9 zen estretan da lehenengo PC-erako eta Xbox-erako, eta datorren urtea zikeran ja PlayStation-erako. Baina, bueno, grafikoki potendi emoten dugu, Indiana Jonesen salientzat oso interesgarri izango dela imagineta hot, naiz eta igual eurreko jokuetatik apurbetu urruntzen dan, baina ia zelan datorren. Oso cinematografiko eta inmersibo ematen dago, ez? Traileretiko bentsa saiatzen diela. Ze, fijatzen balde mazate, momentu batian beste ikusten uirik, jolazten gabezen bitxartean, ez dago ez iparroratzik, ez kontadoreik, ez bizitzarik, o igual ez dakite gero gola izango da, baina teorian ez, gameplay trailer bada. Bai, gero gizaren berzina bai apurtzen dela ikuspegi aldaketigaz igual, ez? Lehenengo pertsona jolastuko gehizen bat, baina hainbatekin txaitxerakoan eta 3. pertsona aldatzen da. Nik uste dut ez da oso ondo eroan hori, edo bentsete jate guztaskorik ikusi dugune gaitxik. Baina ez dakit jadorren gabezize, gero horregaz espaben horrekatzen, ez? Ikuspegi aldaketa horregaz espaben ondo mantentzen edo, ez dakit zelan amatxiko da. Bueno, ilusio hor. Bai, nik uste dut izango dela oso klabia jostagarritasunean, puzzlien kalitatean, ez? Joku hau. Eta historia bia ona izatea. Bai, claro. Baina bai, nire ustez, eta ikusi da ez, pelikulak zelako onak egiten da bizten azken aldizan. Azkenengo Indiana Jonesen bi, ez? Izan die. Laugarren eta bosgarrena, ez? Bai, izan dien, bai, truñakoekin, euskalo gidoilaria berdina baldin badie, jai daukagu, eta bestela, ez. A ber, politxa maten da, ez? Zentzu batean, latigoakin gauza pilo bat egin, gazkinetik batetik bestera salto, eta ez dakiz, holako pixkate flipada asko, baina, igual, a ber, ez da asko igartzen landerrek esan da bena, eta gero zela sentitzen da jokoa. Bai. A ber, bitxete estudizoak gaur egun ez dakizelan, baina Machine Games Wolfensteinen garatzaia, eta oso joku honak itxizen dozkuz, osakeia maila hori mantetzen da ben. Hori da. Eta hori bai, nahi baduzu albistegi serizoagaz goaz, eta aurrera. Bai ba. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Pasan hastien azaroan sartu ginen esan genduen, hilabeteko estreinaldizek errepasatute, baina hengoan, enpresa handizen finantza txostenak ekarreko duguz. Ze, garai honetan hasten dire azken 3 hileko datuek, salmenta datuek eskaintzen eta bar, eta nahiko interesgarria izaten da orokorrien. Dagoeneko hainbat izan dire, 2024ko uztailetik irailera bitarteko datuek eskaintzen da bezan enpresak, gehizen bat japoniarrak, efizentzi japoniar hori ikusi izin dugu. Eta, nahi proposan azkar batien salmenta datu honek errepasetie. PlayStation-egaz hasiko gara, ondo iruditzen badatxuen, ze PlayStation 5-en kontsolien beran salmenta datuek eskaini dozku ez. 75,6 milioi kontsola saldu dabez, 2020 bukaeran, merkaturatu bienetik. 2024ko uztailetik irailera mugatzen bagara barriz, 3,8 milioi kontsola saldu da bezala aipatzen dabe PlayStationeko arduradunek. Eta pasadan zerga urteko epe berera mugatzen bagara, 1,1 milioi gailu gutxiago saldu da bezala ikusten da. Logikoa da, era baten, azken finean. Ja, amaiera aldera egon da bizi zikloan gutxiago saltzea. Baina, ondino amaiera ara eskabizeltzen, asko falteako PlayStation postari. Eta hori zedan ganera gara ipatuko egun PlayStation Post Proari lotute dago, ondino urte batzuk bai geratzen jakoz. Ez da bez parekatu balan dabe PlayStation 4egaz lortu bi izen emaitzak, ze aurreko kontsoliek guztire antzeko epien 77,5 milioi kontsola saldu bezan. Orduan, ez dago alde handize bez, baina ikusten da PlayStation 4ek emaitza hobiek lortu bazela, ez? Bai aipatu behar da, PlayStation Postak azikera baten eukibi esan arazoak edo oztopoak, ez? Txipen eskazize, hor pandemia hostien eta bar, hor norrebe oztopatu ingo bala zentzu baten, osake normala daizela bai honez salmentak, ez? Ez txarrak, ez onak, hor dabiz tipoa mantentzen esango dugu, baina software salmentak bai endabe gorantza, 77,7 milioi bideojoku
saldu dabez PlayStation posterako. Bueno, kasu honetan ez, ustaietik irailera bitxartien. 5,3 milioi aldiz PlayStation Studioseko esklusiboak izan dira, eta Astrobotek berak, dala azken hilabetietako estreinaldi aldiz edana, 1,5 milioi saldu deuz. Salmentan euneko 70 digitalak dizela epatzen da, bez? Nahiko harrigarrezen diron dino bintzete harritzen jarraitzi ez, kontsolari buruz berotan gabizela, zelako injerra hartzen da bilen. Eta, zelanez horrei lotute, online zerbitzuetan be, erabiltzaile aktiboak gora egin dabela aipatzen dabe. Ez hori bakarrik, presizoak be arpidetzinak areagatu egin dabez, azken hilabetioetan, eta horrekin batera, irabazizek 18% baten areagotu dire PlayStationentzat. Ez dizela bapez, zenbaki txarrak, ezta? Kontsolen salmentak berain bada bebe, azken finien PlayStation 5-tan fabrikazio kostuen jaitxieri egaz, aipatu dugu zen arpidetzan irabazizekaz, eta hirugarrenekoen jokuen areagotziek, bestiek beste, diru sarrerak orekatzeko balizio zindotxila aipatu dabe Hiroki Totoki eta euren taldeko kidiek. Zenbaki oso ona dira. PlayStation lauti jetxiera bat dago, kontuan hartu behar dugu, Lanterrezek esan duen bezala, hasieran txip eskazia gontzala, eta horrei gainera gehitu zitzaion pandemia garai hortan ziala. Akaparatzaileak egon ziala, eta joko horatzen naiz bere garaian PlayStation 5 erosi nahi nula, eta eBay ez. Amazon eta hauen $900 eta €900 da zaudela kontsolak, eta karo, jende asko gezinen un erosi. Hortaz, hori, impactu hori izatea logikoa erutze zain. Gero, beste alde batetik izan behar da, eta azken aldean esaten nahi bintzat, azken urte honetan, eta bat iba 2008an, PlayStationek ez duela bombazo handirik erakutsi eta ez da publikature. Astrobot esan daiteke igual izan dela jokorik potentena, o behaien dienetatik handiena erakutsi dutena, zezketzai besteik okurretzen. Ezken hilabetetan seguru baietz. Eta ganera hori bakarrik ez, hasikerako oztopo horreri batu bierdakie nahiko belaunaldi berezize bizi dugule ez, belaunaldi arteko joku pilo bategaz, gaur egun PlayStation 5-eko joku gehizenak, joku handizek, PlayStation 4-en be jolastu lekez. Orduan, klaro, hasikera batien eukibiezan arazo horrekaz, saltzeko kontsoli bera, eta gero ganera, jentik ikusko bala ez, nik PlayStation 5-eko joku gehizenak PlayStation 4-en be jolastu aldotaz, orduan zertarako erosko kontsoli ez. Igual hasikera baten eskuratu ezkero, ja, berandu izango esan eurentzat, baina denbora hori ukidabe ez, konturatzeko. Igual belaunaldia uste izango horren iraultzaile zentzu baten, eta itxaron egin beharko dugu. Orduen, suposatzeot, eragin izen da bela horrek salmentatan. Eta gero beste galdera bat Lander, ez dakit jakingo zuen erantzuten, baina aipatu ez du, erabiltzaile aktibo kopuruak gora indula. Erabiltzaile kopuru hauetan ustezu kontutan hartuko dutela PC-ko, PlayStation-eko jolasoietan derrigortzen zituztenak kontuak egitera? Ze, karo, galdera ona. Ezke hori izala ezke elementu diferentziala erabiltzaileak gora egiteana. Ja, galdera ona da, oza, egize da normala da azken finien, ez? PlayStation Plus eta alako zerbitzutako erabiltzaile gora etzi, baina bai, gaur egun derrigortu zaitzuelez, lotzera, ez? Pena ez da PC-en, Steam-en edo Epic-en jolastu PlayStation jokuetan, PlayStation-eko erabiltzaile euki behar dozu. Ja, orduen, arrazoiko zuzto pentsa horretan, baina bai, igual eragin jauko game bai, Emaitza trampeatzeko balio du. Erabiltzeko pura batzuk... Eta seguro alakoak ingo da bezala, esagutan azken inbertsori entzat da, eta inbertsori eri zenbakizek, gero eta altu gogeko beto, da, seguro baietze. Bazarritu... Estadistika zehatza da, baina torturatu eleike. Bai. Claro. Askotan esaten genunean, zeatik ari da PlayStation, kontu bat eskatzen PC-en egitea, PlayStation-ekoa, gero ez da zertak egitzen. Helldivers jolasteko, ez? Helldivers eta beste atzuk bat. Eta beste danak. Gaur egungo danak, azken finien, God of War Ragnarok adibidez, aldozu, zen un salte modu batera, erabiltzaile sortziena, baina bere eskatzen dotxuen bebai. Hor, izala izkela ez, PlayStationek esatea, urte hondenetako aurrikuspena da, erabiltzaile kopuruak, gian bera ingo dula, mantendu ingo dela, baina inbertsorei erakusteko
itxura hona dukala, derrigortzen deu PC-koi, eta, bueno, hortik atatzen ditugu, erabiltzaile komila artean faltsuak edo, ez dakit, bueno. Bai, eskinen betiko ez, egize, baina gezurra aldi berian. Ja. Eurrera etzen dugu beste enpresa batzukaz, harin Square Enixenak errepaseko duguz, porrotxue edo berakada nabarmenak idabez. Irabazizek 27 jaitsi dire iasko ustaietik iraiera alderatute. Eta egize da izan dela gehizen bat, joku handi gitxi erakutsi da bezalako. Business of Mana kaleratu bien ongi bate batzuk, eta ez da Switchera heldu, justo Switcherako joku aproposa zanien. Romancing Saga 2 eukidugu, Life is Strange barri zebe heldu da, eta PC-erako Final Fantasy amasei estren izan dabe, baina hortik kanpo bastago nalako Square Enixen joku potenterik. Egize da dana dalabe, ostegun honetan Dragon Quest 3 remake helduko dala, orduen igual hortik batezbe Japonian, apurbete keusako betxi lortuko dabe, baina nahiko iruieko eskasa Square Enixen txat. Bestalde, Bandai Namcotik 6-ekoan datuek eskaini da bezaren aldetik, eta irabazizek nabarmen igo dizela epatzen dabe, batezbe bi jokuri esker. 154 igo dira irabazizek, Dragon Ball, Sparking Zeroen aldetik, zelen egunien 3 milioi salmentak hainditzi lortu bi esan, gero segurunik ondino salmenta gehiago ez, lortuko bi esan. Egize da gaur egun, ja jokalari zen kopuru eberantza dola, Steamen ikusi dugu hor berakadatxu bet, baina normala izaten da lako borroka jokuetan, batezbe anime estilokoetan. Lehenengo boom horren hostien ja jentik alboratu itzen dabela eta borroka saliek jarraitzu izaten dabela, ezta? Eta Dragoi Bolagaz batera, beste Bandai Namcon joku potentie, ez da izen joku oso bat, DLC bat baino, Elden Ringen Shadow of the Earth buruz gabiz, etze lehen 3 egunetan, ez teko guz salmenta datu osoak, baina lehen 3 egunetan 5 milioi DLC saldu bi izan, ez tala bapez zenbakitxarra, ganera espantzionek 40 euro inguru balizo bazela, Bai, baina, bueno, nik uste mundu guztiak ez zautzen zula Elden zehatzan, eta bakigula From Softwareen DLC-ak nolakoak izaten zian, eta gaina bena esan zuten DLC bakarra izango zela Elden Ringerako. Hortaz, ikun zerbait handia zatorrela, eta gainera demora bastante pasa zuten DLC-a egiten. Uste 2 urte edo, eskola zatera zenetik. Zera, Souls-like potentiena? Jende gehienek erosi da bena? Zalantzari, barik, Elden Ring originalak 13,5 milioi gainitzu dauzela usteot, okarzpana bien. Edo ez, parkatu, 25 milioiek zer nabil izaten. Osa, ja sobran pase bazan. Orduen, zalantzari parik, Dark Souls saga osoa batera, baino gehiago saldu da bela esango nik, Barrari bat. Eta, bueno, a ber, DLC-ana 5 milioi kopia saltzeana, gainera, etzait arra irutzen. Bueno, 3 egunetan handia irutzen zai, baina irutzen zai zifra hori asko handiagoa izango dala. Azken fina, jende asko zaiongo zelako ea ona edo txarra ateran zuteko. Eta nola oso ona atera da, nik uste 5, agian ja 10 pasata egon daitekela. Ez dakitxe, eske egize da, asko saldu dala, Elden Ring originala, 5 milioi izan dugu moduen, baina gero ikusten dozuz lorpenan datuek eta bar, eta jentiek segiduen itxiban, asko geizenak, lehenko bosan eta horrien ja itximan, ez? Orduen suposatziot horrek ez piela espantzinoa erosko, igual bat emat bai animeko esan, ez dakitz bai. Lehenko bozetan ja amore ematen badute, espantziora sartzeko bakarrik ustatuko zaide. Sartu ez. Hori, ikusten badozu logro orokorrak, eta ikusten badozu zenbat pertsona pasatu daben, ez? Jakin leike, zenbatek bukatzen daben. Hori ikusten leike? Steamen hori, normalien, gero beste kontsolatan da ez dakit zelan funtzioetan daben zehazki, baina... Vale. Steamen dikozu aukeri alderatzeko, zure lorpenak globalakaz, eta hortik aldozu batara kontutxoa portxu bet. Bai, bueno, a ber, egia da, 150 lortu daben bosa, igual Morgoth eta die. Ez dala hainatzia, baina egia da, gero onjokan joku asko geratzen dala, ez, gero. Morgoth edo Margit? Morgoth. Vale. Ez que Margitek behatzen asko bertan garatuko ziren, asko. Tutorial bossa da, tutorial bossa da soldado de Godfrey, baina hori da NPC normal. Aurkari normal bat, azken fine. Bosa da hori, ez? Margit, gero Godric, Radagon,
eta gero dare Renala geixen, Bastardo Leonino eta... Radagon bukaeran, Bai, baina segituan dago, ez dago zorrin, Ez, Radagon azken biharrena da. Osea, Radagon Ez, eta ero... lobo de Radagon. Bale, hori bai. Bai. Hori bai. Ez Radagon hain azkarakatu bezu... Ez. Eta Malenia ikusi ezakuza adibidez zenba jende daukan? Malenia, bai, ontsa esango dutut. Malenia ikusi portadora de Esquirlas Malenia, 137,3 Jo, Nik uste dut horbe igondala, ez? Pike eta... Seguro bai, ez. Izan leike pasatzen daben jendiak benetan pasatzen dabela dana? Zaten edutena da. Punto batetik aurrera jendia pikatzen da eta bukararaino joaten da? Izalezke bai. Izeleke bat ez behar behin Guarazikera baten oso liosoa da, ez? Souls-like baten sartzi, baina behin ulertzen duzunien invokazioan kontu ezelan doan, eta eta gidak eta aurrera soaz. Claro. Hortaz, hori da, Dark Soulsen... Esan da bien. Bai, Dark Soulsen anor londo pasatzen baldin badozu, bukatengo dozu jokua, ez? Bai. Esatea nahi dut. Ja ez dago aukerarik ez bukatzeko. Uste baino datu hobiek, Osea, Renala eta uneko irurogei batek. Bai. Elden Ringen euneko eta mezazpia, jokalarien euneko eta mezazpia salma zokiztaria pixiat. Bestela, esan nahi du Malenia beste balin bada, o ezautuko zute Let Me Solo Her? Hori izan berotzen. Horrek lan asko egin dula. Zalezke baita ere. Bai, berak eta bere kultuek, ez? Hori, Etorreko zandanak hor laguntzen. Bere kultuak eba audidota. Bale, honek izan dire Bandai Namcon eta Square Enixen salmenta datuek, baina oingoaz ja interesgarri zinen atzetik. Zen Nintendok be publike edo, argitaratu deuz bere etxo finantza txostena, ez? Azkenengo iruiekokoa. Eta bertan, Switchen salmenta datuek esain edozkuz. 156 milioi Switch kontsola baino gehiago saldu da, bez? 2017 kaleratu zenetik. Eta ustaietik iraiera bitxartien barriz 2,62 milioi salmenta ukideuz kontsoliek. Iazko iruieko berera begire jartzen bagara, 2,83 milioi gailu saltzi lortu dabe, orduen, bai, erritmoa apurtzu bet jaitsi dabe, baina oso indartzu jarraitzen dabe. Switchek kontuten eukin je, bere azkenengo jabetitan gauzela. Switch OLED bertxinoa izen da salduena, salmentan 148 eskuratu deu, 125 milioi ale. Eta egize da, horren datu honakaz, aztezala pentsetan, Switche da benetan historiako kontsolari salduena, ez da holan, berez, baina hor urbil dabil, Bere aurretik dau Nintendo DS eramangarrize, 154 milioi gaz, eta hostien lehenengo postuen deko PlayStation 2 erraldoie, 155 milioi baino gehiago saldute. Orduen, seguruenik ez da alduko bigarren posture, baina hor nahiko urbilgatuko da. Pentsatzen Wii-are aurretik izango zula. Onjaz, hori pase ba, nahiko gitzi usteot, pase bala, baina gainitu bai. Pentsau zer dan, Wii-a pasatzea ezatea zer dan, baina, Switcha izan da absolutuki exitua, konsola bera ondo dagoelako, portablea eta gainera telebistara konektatuta bildi dezakezu. Nik uste momentu honean tokatu zitzaela pandemiana, Xbox eta PlayStation esan dauna bezala txipezkaziakin sufritzen nahizean, aldiz Nintendo txurroa bezala izan saltzen, Switcha. Gainera, tokatu zen pandemian atera zutela Animal Crossing jolasa, eta gero publiko oso kasuala, edo bideojokotan asko ibiltzen zen antzate jolas nahiko atsegina erakartzekota zen, eta horrek asko erakarriko zuen. Eta azken finean Nintendo dala, Nintendo mundu guztiak ze jolas ateratzen dituen, eta ze kalitatea daukana, beraz. Eta garestitxoa guazan, Switcha DS-a eta baino garestitxoa izan da. Bai. Incluso proportzioan, garaia kontutan izan da bai. Bai. Merito gehiago dauka, gehiago saltziak esan da. Bai, dudari gabe. Porque Nintendo DS bat, nik uste 200 euro azpitik pagatuko zenula. 200 euro bueltan berez, gero merkiago gotezan, baina alako zuzerra. Eta Zer da pastan dan azkenien, DSie oso eramangarriz izen da, asko ketxien bat aino gehiago kitzen bila. Batu ja Japonian, horre, irulago gotezile latxe bako txien, esango txut. Baina bai, alan dabe, Wiisek espan horren ondo,
oso ondo salduan, baina eurretik beste ema kontsola dekoz, Game Boy Z, PlayStation 4, PlayStation originala, horretanak, Wiisek baino salmenta hobiek lortu izan. Ez que nire esango, meritua ondixena igual, PS Bisak dauka, ez? Esan like? Zabantzari parik. Askok, bale, erosten genduen DVD modun erabiltzeko, baina, alan dabe, 155 milioi baino gehiago asko dire, 2000 urtien, hau dana. Eta gainera hori, igual, ez? Jokatzeko jende, ez da gita inbeste jende zegoan, inbeste oitxura, inbeste propaganda, inbeste, ez da gita, bai, egitza esan, sineste zinamoten da. Horra askotan, ekonomien erabiltzen den indikadore bat izaten da, bueno, enpresaten irabaziak edo soldatak konparatzen dianean urtez berdinetako, esaten da, soldata hau inflaziora egokituta, pues hainbeste zan, ez? Ondo egongo litzake, alako salmenta hauek, alako inflazio mouko bat, bideojokoak izan duten espantziora publiko zabalera, horrekin erlatibotasun hori erakusteko metrika bat egongo litzake. Porque hor, esan dezuna, PlayStation 2 gaian meritu gehiago dauka, ze garai hartan hainbeste saltzea exageragoa irutzen zait. Gaur egun bideojokoak asko zabalagoa dira eta publiko askoz gehiago hartzen dute. PlayStation 2 ez bai, beretan DVD-en kontuek asko inban be, bai. Baita ere. Bai, Bai. Hori zezan, jendeak seme alabak eta hola esaten erosi, ez, baina askoz merkia erosiko dotauz DVD-a. Ja, orduan bez, asko erabiltzen DVD irakurri ez. Claro. Asko korretarako bakarrik erosten bien, gero igual jokuren bate edo beste jauziko esan, baina garai hartan ez 2000 urtien DVD irakurgailuek asko balizo bien. Bai. Eta horretor zan PlayStation pize, eren batera ador, precisora ez, mokitxe gora bera, eta pamba. Kristan alortuan. Aita, DVD reproduzitzaia hau erosi behar dugu, oso hona data. Etxeko lanak egiteko, ez? Etxeko lanak egiteko. Nintendora buelteta, hori, kontsola atletik 156 milioi Switch, baina jokuetan, azkeneko hiruhilekoan, 39,74 milioi joku saldu da bez. Txapeldune edo mentxet egin batien arrakastatxunetarekoa Zelda barriz izen da, lehindo Zelda Echoes of Wisdom. Ze lehen bost egunetan, justo iraiak 26 estrenesan, orduan ez dugu beste metrikarik beste daturik, baina 2,58 milioi joku saldu bezen nazio artien, oso kopuru potentie eta flipetakoa. Klaro, bere atzetik beste hain badoz bai. Mario Kart 8 Deluxe aipatu behar dugu barriro, ze azken 3 hilabetietan 1,37 milioi joku saldu deuz, ez da bela askorik moten, baina kontuten hartu 2017-tik salmetan dagoen joku edala, eta guztire 74,27 milioi joku saldu da bezala, Switcheko jokurik salduenan bilakatute. Kreston astakerize. Eta bestela, hordeko ez, atzetik The Legend of Zelda, Breath of the Wild adibidez, 32 milioi gaz, gero Pokemonen jokuek bestabiz bapeste hartu, Scarletek eta Violetek 25,79 milioi joku saldu da bez, ez dela bapes eskasa, Animal Crossingek bestalde 56 milioiek gainditu deuz, ikusten duzun moduen, Nintendo Switcheko jokuen salmentak astakeri badire. Galdera bat, hau Echoes of Wisdom ona izan da azkenean? Nik aportxo jolaztu dut, lehenengo templue gainditu dut, eta momentuz guztetan da bizte, badeko zor bere gauzatxo batzuk, komentueko uzelaia inoz analizi ditzen dugun, baina orokorrien guztetan da bizte jolaztutena, ia zelan duan. Vale. Ez esaten hau, igual iten dabela Zelda Tetris eta saltzen dago Zelda daukalako izenean, edo benetan egondo dago, ez? Nik uste proposamen oso guai dagoela orokorrien, gero mantendu daben maila hori ez, eurreko Zeldakaz, batez be, apurutik jokagartesun aldatute da holan, ia zelortu daben, baina orokorrien irakurroten agetxe balorazioak eta nahiko onak dizela esango neke. Oso ondo. Eta gero bukatzeko apuruta parte doa albiste hau, baina Pokemonen karta joku barri zen datuek bezkaini da bezolan, harin batien, Pokemon TCG Pocket, deitzen da, Androiderako eta iOS-erako atara dabe. Eta lehen lau... Hori da. Eta lehenengo lau egunetan, 12 milioi dolarretako irabazizek lortu da, bez. Osa, que, topera honegaz. Beti izaten da Pokemon da, mundu mailan, hola, marka komertzial batera lotuaroko da nuke, uste gehien diruen sortzen duna. Merchandising bai behintzat. Bai, Bai. Mundu. Baina gauza guztietatik, Osea, kirolak eta dan hartzen bazu Pokemon da gehien sortzen duna.
imperioa da, Pokemon. Irakurri duten agaitzik alon dabe, karta joku hau nahiko eskuzabala da, kartakaz, ze betxet irakurtzen da reiten da holan, jentik esaten bala, behin da barriro jolastut, egunero sartut eta bar da bertako sourriek hartut eta untzen momentuen dauzen karta guztizek lortzeko aukeri deko zule, ezer ordaindu barik. Ikusten lan dabe jenti ordaintzeko prest dagoela eta $12 milioi horrek, horra doaz. Eta da soilik kolekzionatzea, ego baita ere gero kartekin... Borroka dire, bai. Borrokak egitituz. Bai. Orduen ordeko zue, Androiden eta iOSen, doan. Osa, que nina sartuko zule horretan, ez teko tinun gazmorik, baina seguro jentasko preste gongo dela. Magic ebitatzen dugu, beraz haure bazpare egitutuko. Hori da. Bueno, eta Nintendokin bukatzen dugu eta Nintendokin segitzen dugu, ez? Azkenean, finantza txostenarekin batera, etorkizunari begira jarri die, eta Xuntaro Furukawa Nintendoren presidentiak esan daben, ez? Switch konsolaren oinordekoaren retro bateragarritasuna komentatu dau, aipatu dau, eta, gestio politika bilera horretan zabaldu da, mezu batean, sare sozialetan zabaldu daen mezu batean, esan dau Nintendo Switcheko softwarea jokatu izango dela Nintendo Switchen oinordekoan edo Nintendo Switch bian, ez? Ikusiko dugu izena bezala duka, baina hori konfirmatu da izenara, ero oso baldutan abil? Ez, ondino ez. Vale. Ez que igual ez, eta ya ez dakiz ez, notizia oso honak, ez? Pentsatzen dute batez ere, nik ez daukat Switchik eta, baina pentsatzen dute Switch bat daukan edozein pertsonantzat kristonetako notizia hona dela. Azkenean, bentsat jolasteko aukera eukitzeko, baina, hor datoz pixkat galderak eta zalantzak, ez? Askok espero zeben hau, baina, ezagutu barik, kontsolaren ezaugarriak, oinarte ez da bena esan. Ez egin gixen, ez? Batera garritasun izango zeban. Baina asuntua da, joku digitalak, gure Nintendoko dendan dauzkagunak, ero formatu fisikoa be mantenduko da. Posible izango da gure kartutxuak erabiltzea Nintendo Switch berri honetan. Nintendoren kontsoletan, bai. Osa, digitala seguru baetz, kartutxoan bai. Esan baldin badabe izango da. Hori da logikoena, bai. Edo izango da, kartutxoa bakarrik. Ez dakit. Gero hori, ohiko ezaugarria izaten da Nintendoren kontsola batzutan, ez? Ez dakit zuek, ez dakit ze kasu ezagutzen dozuen. Jo, adibidez, Game Boy Advanceen Game Boyko joku jolastu alziren, Nintendo DS-en Game Boy Advanceko joku jolastu alziren, Gamecube-ko atu guizen, asko da, aldibide pila egon dire, edo DS-koak iru DS-en. DS-ean Game Boy Advancekoa jolastu zekien? Bai. Originalekoak ez, baina Advancekoak bai. Eukitzen bazen bi sarrera kartutxe desberdin itzat. Orduen hortik Advanceko joku jolasteko aukiri gotezan. Karo, nik ez dut japarian tokau ez eukitzea alako generazio desberdinak. Eta azkenin dago zaba, pila eskatzen dana, ez? Salto amoterako orduen azken finien, dinosu, oinarteko jokuek aldez jolastu, gana garai hartan, non dino argirik bako pantaiakaz eta bar, saltetien Nintendo DS batera, eta Game Boyko jokuetan, ez? Argi horregaz ibiltzie, kristona zan. Orduen, betira kartzen zen jendi horretarako. Jendia erostera bultzatzeko eta lasai jokuak eta bai kontsola erosteko kristonetako movimentua die. Esatia, ikusi dala, hostia, erosiko Switch bat, seguramente urrengo generazioan, agian ez, baina seguramente, eukiko dut aukera nire joku honek ja erosi ditutenekin bestian ibiltzeko. Gero igual sekula ez dituz lehikutuko berriz, baina ja beste lasaitasun batekin erosten dozu, ez? Eta rendimendu behauen ibiliko dia. Bai, baina, potentzia handiagoko kontsola izatean. Baina esatu dut, ez da bela bultzatuko jendia esatera ez itxoin. Ez dut erosiko eser, urrengo generazioeko ertetzen dan, eta orduan jolastuko dut. Olako gauzak ekiditeko. Bai, eta gaina jaipa sortzeko balio blan nik ustet. Osa, leheno jaipa badauka Switcha bia, baina oain jendeak esatea, beira. Eta gainera balioko Switcheko jolasak ibiltzeko, pues. Horendik, pixu gehiago berria erosteko. Bai, bitxo, azken PlayStation 5 Proan kasu ez, jentie preste gonda ordaintzeko, ez igual horren beste, baina grafiko apurtxu beto bie gaitzik eta bat jentie preste gonda, Switch barri horretan, igual ez da aldaketa grafiko handirik, baina bai, igual den 30 FPS-iek baiztatut egoti eta lako guzak, orduen. Ez dakigu lehon ez da bezer baiztatut, baina olako guzak gehitzen bada bezan, jente askok salto amango deuz, seguru baietz.
Pokemonak 30 FPS-etara iristia behingo. Adibidez. Ba, nik uste dut, nik uste dut bai ingo da bela hobekuntza bat, eta ez bakarrik, osea, bera dakarrena, baizik eta Nintendo, beti atxakatzen dut, ero bentsa jendiak esaten dut hori, ba, grafikoki, flojo, tal, eta bera, saiatuko dala hori pixkate hasiera mentzat espektakular egiten. Bai, Naiz eta ez izan bere tarjeta, Ja. Bentset oin 2 urteko igezko Gamescomien uste den zala, asokan. Bertan erakutsi bien Switch barria honen demo teknikoren bat ateitzi zen atzien, eta adibidea zan, Breath of the Wild egaz. Ez dakit 30 FPS-tan, 60 zan untxo momentuen, baina hori ze, hobeto jolaste zala, edo aukera hori emongo bala bentset, itxura batien. Gero igual ez da lasarrataten, baina gai dala bentset kontsola barri sortarako. A ber, eta gero gainera beti indezakete, ez da, 50 euro ordaintzen badituzu, ba, Breath of the Wild daukazu nahi, testurak eta hauetzen dizkegu, eta daukazu bertzio mejoratu bat. Bai. Horren modan dago nintzake harretuko ringoa luke, eta horrekin salduko lukete zea horiek, upgrade horiek, baina pila bat. Bai. Eta hor bai jende asko ez jolasteko sekula, baina. Bai, du iPad. Bueno, Nintendo Switch Online zerbitzuari buruz be egin dago erba, Furukawak, eta esan dago, ba, Nintendo Switch Online, Switcharen oinordekoan be eskuragarri egongo dala. Ba, ez dakigu bera izango den plataforma nagusia, ez? Baina pentsat hori egongo dala. Eta gero etorkizunean, ba... Nik uste dut garrantzitsu dela hori aipatzinaz, beretan tontakari bat emoten dugu, baina horren beste aldaketa inda bezeuren online zerbitzuen artien, eta bidien horren beste osaugarrik galdute, gero barriz atarateko. Ba, adibidez, kontsola virtuala, ez? Kontsola virtuala da gauza bat egon dana, Wiko garaitzik, baina kontsola barri bakotxagaz, barri osterotik hasi dire, joku dana kaleratu biherrien apurka, eta bar. Orduan, espero dut horren mantenduko dizla Switch originaletik bigarnera. Bueno, apurka eta gero aldatuz, ez? Bai. Osa, kendu eta ipingi eta hola, ez? Bai, denetarik apurret. Hori dela pizka kutria, baina, bueno. Bai. Ba. Vale, eta gero esan dago, etorkizunean, konsola berriari buruzko informazio gehiago emango dabela, eta 2025ko martxoan aurretik iragarriko dabela Nintendoren urrengo belanaldia. Uztailean hau ja aipatu zeben, baina, bueno, hitza mantentzen dabe, ez? Azkenean horren beste atzerapen daren garaiakin, garairako, ondo dago. Naiz eta ez izan igual Nintendoren akatsa, ez? Nintendo normalian betetzen dago ondo datekin, eta orokorrean mentza bere frankiziako IP-ak ondo etaratzen ditu. Bai. Igual Pokemonak ez da behin beste betetzen, kalitatea inguruan. Baina esan detena, munduko olako frankiziarik exitosoan zeanean, eske jolaz txar bat eratzen mazure, arabe pila bat irazten zu, eta ja berdin dizu. Eta inok ez badizu gainera kompetentzia egiten, ez dago inorre egiten diona Pokemoni, zen porta dizu. Esfortzo minimoa irabazi gehiena lortu, eta zei aurrera. Bai, Pokemonen kompetentzia gauza interesantia da. Hori da, bideojokoei, dagokienez, ja badator, 2024 bukaera, eta bukaera honetan, zein datorren urtean, kontsoleetan Nintendon esteinatuko dien titulo esanguratsuena bildu ditue. Ez? Pokemon Legends, izango zara, Z hori ez dut ezagutzen, baina, bueno. Pokemon Legends, Metroid Prime Lau, Civilization Saspi, bitxu, Dragon Quest 3, HD Bide Remake, eta Lego Horizon Adventures, hau da, Horizon Zero Dawnena. Bai. Donkey Kong Country Returns HD, hau fijo landerri gustatzen jako la tope. Eta joan den hastian iragarritako Xenoblade Chronicles 10 Definitive Edition, ez? Eta hori, beste. Nik egia esan, ez naiz joko hauen jokalaria, orduan batzu egingo sotzen nola gehiago, bere garaian Donkey Kong jolazten eban, bidekua. Ez, baina egitze da... Civilization bai. Nik uste doin urte bete egoten gila aipatzen, ez? Ja, Nintendo kestekola joku askorik gordeta, eta orduen Switch bize kaleratu bierzala, eta ez dakiz zer. Eta bitxu, on ja, Switchen amaier eraltzen gabiz, eta euren first party eta beste batzuk aseniko joku pilloa deki, ez? Gordeta, ez? Orduen, joe. Nintendo oso koherentia da. Eta gaina cross platforma hori ongo diala, zeurazki jolas hauek ere
balio izango dute zerako. Bai. Switch Askotan ja jokuren baten edo beste ikusi dugu, Switcheko logo agertu beharrien Nintendo logo agertzen zen dela, orokorrien. Orduen, suposatzen dugu, bi kontsolatarako izango dela, eta listo. Pokemonen kasu hori izango da filtrazioan arabera adibidez, bi bertsio desberdin egongo ziren, bata Switch originalerako, Legends Z honena, eta gero Switch barrerako beste bertsio bat. Eta lau FPS-etan dago eta marrean. Ezegia hori, Nintendo betetzen da, bela. Gero guztako jatzu gehiago gutxi hau, adibidez neri hori, joko sarreak kentziana izango da bezala Netflix, pentsatzen gaz superkutria. Baina beriak izan da, ez dela da biztela pagatzen baton bati eta horregaitik kentzen ditu, ez da gizaitzi da. Baina, bueno, kontua da, hori kenduta oso ondo itzen ditu gauzak, igual da enpresia onduen itzen dituzena gauzak, momentu honetan. Eta, hori eman behar dut da, ez? Tokatzen jakota. Venga, hoy Nintendo kontra jarreko gara, bronga biztien. Bueno, a ver, vale. Eta gero dauka, bere horri buruzko bere movidan ninagola superkontra. Esaten dut, enpresa bezala, abokatuen asuntotan sartu barik. Bere jugadak. Gero ja, hortik kanpora egiten da bena, igual ez nago ados. Bota. Bueno, hirugarren albistare Nintendo buruz dijoa, naiz eta agian beste era baten gehiago dan. Baina, bueno, aurreko saio batzutan hitzein dugu Palworld eta Nintendoren artean dagoen aferaren inguruan. Eta, bueno, aurreko astean izan zala, Pocket Pair, Palworlden garatzaileak, estudio japoniarra dena gainera. Bueno, ondan salaketa horren inguruan datu berriak eskaini ditu. Eta bueno, bagenekigun jada, norbaitek ez badaki, The Pokemon Company eta Nintendok salaketa jarri ziren Pocket Pair Palworldeko garatzaile hauei, irailaren 19 izan zen, Tokioko distritu auzitegien. Salaketaren arabera, 3 patente urratzen ziren, momentuan bertan ez zuten esan ze patenten zian, baina jada jakin dugu. Lehenengoa da, eta testualki irakurtzen dut, ze gauza neko ambiguoak eta dira, eta hortaz ez den nahi sesgorik ezarri. Lehenengoak esaten du, ingurune virtualean izakiak harrapatzeko objektuak erabiltzeari lotutako patentea. Bigarrena da, ingurune virtualean izakiak harrapatzerakoan erabilitako apuntetze sistemari lotutako patentea. Eta hirugarrena da, izakien gainean ibiltzeko sistemaren patentea. A ber, nik nire iritzea emangot. Nire irutzen zait, horrelako patente hain biguak itea, harrituta da nahitea da onartzea. Hau da, nik ikusiet patente mundua pixkat, bideojokoak ez, baina industrialdetik, eta eskatzen dizute pila bat zehaztea eta oso garbia hon berdu patentean kontribuzioa zein dan, eta oso detailatua hon berdu. Nahi irutzen zaizit hiru gauza hauek oso ambigua diala. Honek dire, alan dabe, izenburuek, gero kriston dokumentazioa da, atxidentin josun zehaztasun danakaz. Claro, lo que pasa esto gure irakurri ondino, ze Japonia erraz daudana, oso izkera teknikoa erabilitze, eta horrek ikusko dugu nonoz, baina oso ondo zehaztute antzadan ez, Joko asko darela, izakien gainean ibiltzeko sistemak. Izango dela, justo gauza oso zehatz bat izan behar da. Ez que ez dela Red Dead Redemption biare zaldien gainean ibiltzen zehalako zein behar diozu, lizentzia eskatu. Baina ez que Pokemonen aurretik animalia baten gainean ibiltzea, beste jolas asko egon gozia nahiten zutena. Baina, bueno, ikusi harko da detai horien nola gongo dian. Hainbat edabidek, aipatu dute, patente hauek egin ziala Palworld publikatu ostean egin zitula, patentatu zitula Nintendok, baina ez da egia, ze Nintendok hiru ezaugarri hauek patentatu zituen Pokemon Legends Arceus sortzeakin batera, 2021 batean. Eta gaina patente hau dauka registratuta Japonian eta Ameriketako estatu batuetan. Hau da, Europari dagokionez patente horiegatik ezin dio ezer erreklamatu. Landark esan du bezala, patentea nahiko ez daude oso garbi, ze japonieraz daude.
eta gainera izkera oso teknikoan idatzita daude, beraz ez dena askotan irakurtze eta ulertze erraza egiten. Baina, arraroena da guzti hau, ze Pocket PRLkoak gate daute, publikatu dute, indemnizazioa eskatzen diotenak, bai Nintendo eta bai The Pokémon Company, eta da, bakoitzak eskatzen diote 5 milioi jeneko ordainsari bat eskatzen diote. Pentsatuko zuten, 5 milioi jen, asko ematen du horrela, baina eurotara konbertzio egiten badugu, 30.000 euro dira. Hau da, Pocket PR pagatu horreko lizkioke 30.000 euro Nintendori eta beste 30.000 euro The Pokémon Company. Ze Pocket PR-entzat, ez eta estudio handia izan, 30.000 euro uskeria hutsa da, bideojokoen industriarako. Hortaz, honek ematen ziguna, eta izan genuen eztabaida Gamerauntziako Telegram taldean, zer dabilen Nintendo honen bila, ze $60.000 ez zara juten epaiketa bat montatzera, eta tingladu guztu hori montatzera, eta gainera egin batean publizitate txarrari izan daiteke, zure enpresa beti baden mabil epaiketak sartzen, eta horrela, publizitate. Hortaz, segatik egon daiteken ez. Eta, ematen du, edo jende batek izan daitekela, epaiketa hau ateratzen bada aurrera, eta Nintendo eta Pokémon Company arrazoia ematen badiote epaitegian, presidente bat ezarri ezakela babesteko PlayStationek sortu ahalko lukeen frankizin bat Pokémonen antzerakoa dana. Berez Palworld bera, kontuz horregaz, ez da beste bat sortuko bala, baizik eta Palworld bere ganatuko bala PlayStationek. Hori erten zaz, hormona Palworld igual PlayStation-ero ez duzula. Hori da. Ikusi Eta gauza bat, izunaz gain, Palworld ez zen biako da, jokoak gelditu edo zen? Ez dakit. Ez dakit. Zaudana urten dana da, berez izkutuen egon da, de hecho, demandi jarri bienien epaitegi zen, ezken duen jakin, zer zan eskatzen biena ez, eta hau publikatu bat dabena Pocket Perbera izan dantza danez. Orduen ez dakit daturen bat edo beste gordeko daben ondino, edo hau dan dana. Nik hemen, izan daiteke, Nintendok ikusiula PlayStation Palworldela sartzea ikula, eta badakila PlayStationek plus bat eman diezaiokela jolas batei lehen osan detena, ez? Pokemonek ez dauka kompetentziarik. Tenten dago, baina, tenten ez da ezer Pokemonekin konparatuta. Baina PlayStation tartean sartuzkio agian, Palworld egin dezake zerbait potentexeagoa, eta ja Nintendokin minimamente kompetitzen hasi da, Nintendokin Pokemonekin kompetitzen hasi daitekena. Distantzia urruti batetik, baina, zerbaiten hasira izan daitekena. Eta igual, hori izan daiteke epaiketa honen aurrera juteana, hau da, presidente bat ezartzea, non gero balio izango izuna etorkizunerako eta babestea. Baina kontu zibili behar da, ze horrelako epaiketak sartzen jartea, bi filoko aiztoa izan baitaiteke, ze kasualidad batetez, epaiketa galtzen badezu, baita ere presidentea geratzen da. Eta orduan, agian jende asko animatzen hasten da Pokemonen imitazioak edo estilo horretako jolasak sortzera. Eta hor zeure burua ere kaltera etorri zaio. Hortaz. Nik ez dut uste horren beste da nik hori, ez? Da gehiago PlayStation hori oztopatzeko. Pokemonen klonak egon dire betidanik, eta batzuk arrakasti uki da, beste batzuk ez horren beste, baina bat beste aldu parera, zuka aipatzen duzune. Hor egon dire Dragon Questen Pokemon estiloko jokuek aspalditzik, Gameboyko garaietatik, eurek persona bera, kasi Pokemon joku badala esan lehik, zentsu baten, diaburruek arrapetan eta bar. Eta beste hainbat, kaset bizteko adibidez, nahiko arrakastatxo izan dela indie jokuen esparruen, temten beha ipatu dozu, eta alako beste hainbat dauz. Baina hori ez dago nolako benetako aurkari bet, Nintendo ontzat. Zenda kontue, hau dana, Japonian pastetan dabil, epaiketa hau Tokion da. Orduan, suposatxeo, Nintendo guko dabela, dana goitzik bera adostute da etxitze, eure lotute, ez? Bere abokatu hordekin. Baina Japoniako patenteen epaituko da.
hau da, Estatu Batuetako patentea da, balima, bueno, hor borrokatzen ebezu, pentsatzet, Estatu Batuetako auzitegi baten enberko zula. Ja, baina ez da ben bier, ze bi enpresa danak Japoniakoak izen da, horregaz janeko dekiuntxo momentuen. Bueno, bai, baino horrekin blokeatu halko zeniokena PlayStation izango zen, Japonian ezin dula jolas hori atera. Porque adibidez, orain momentuan Nintendo dauka Europan ez dauzka patente hauek, hau da, orain estudio batek aterako aluke, Europako estudio batek demagun, jolas bat, Europarako zoi dana, Europa, Ego Amerika, Asiako parte bat, Japonia ez dana, Txina, merkatu importante bat dana, jolas bat aterakoa zenuke, patente hauek urratzen dituna garbi, Nintendo ezin du ezer egin. Ze patente, ez da patente globala. Epaiketa barik, bardin pasalik hori, orduen. Azkenean dauz Japonian eragozten hori puntue, eta Japonian da, justo merkaturi garrantzitsuena alako estiloko jokuentzat, orduen. Bueno, Txinare asko esaten dugu, baina Txina hor dago, eta aterako litzake Pokemon bat Txinan, bukonekin eta bezala funtzionatu duna, pixka kultura txinatar hartzen duna, ojo, Txinako merkatua oso handia da, eta ezin da gutxietzi. Ez, inundik inera bez, baina, klaro, zaolako merchandising aldetik batez be, mundu osoan saltzen dugu piloa, baina Japonian da benetako erregi, handeko zuzen gauza danak. Klaro, saiestu gure da bena da, ulako parekide bat egotie, beste enpresa japoniar batetik, ez, aurre egitzeko. Justo, nik, bentsete hortik joko da bela, segurunik. Bai, ikusiko dugu, niko gauza arraroa da. Aziraten patenteena eta zantzuntena, esan genuen, igual urraketa handi bat egon da, ez dakito kodigua kopiatu dute, horrelako zerbait, baina ez du maten... Garraroena, zenbat arde da ben, ez? Justo oinartin, PlayStationen lehenengo honek zurrumurroek entzuten hasi garen nien, orduntxe heldu da demandi, jokuik ja ize urte bete deko. Orduan, horre, itxaroten egon dire bai, ze pasadan zan, dazkenien beldurtuen dire edo, eta ala venga. Danak abokatuek eta nina dana batu da bez, eta egurre moten hasi dira. Ikusiko dugu denborakin aber gertatzen da. Nik uste era batera edo bestera patentea aurreat, salaketa iraziko aluke edo ez baluke iraziko. Zai ikusten dut jolas batek, naiz eta PlayStation egon atzean edo, Sony egon atzean edo Xbox edo dana dalakoa, Pokemon daukan imperio hori botatzea edo kompetentzia minimo serio bat itea, oso zaila ikusten dut, milagro bat lortu beharko lukete iaia, hortaz. Ikusiko du, denbora pasatuko da eta berre epaiketan hori joan. Zeurazki luze jungo da, epaiketa holakoak ez dira motzak izaten da, baina bueno. Bai, seguru baietz. Eta, nahi baduzu azkenengo albizterako etxera eta game irauntziara begire jartzen gara. Ze pasen hastina aipatu gentzuen moduen, Jokotenia zazpigarrenez itzuli da Bilbora, irudimena bidie dala ditxera mateko asmoagaz. Eta jardunaldizek, etxera Euskal Herrire begire jarri dire beste behin. Etxetik, bideojokuen diseinue zeinartie, itzulpenak eta euskerie, marketingen erronkak eta kontsumo ohiturak bezalako gaizek lantzeko eta aztertzeko, ez? Aipatuko moduen, larun batien bertan Bilboko Euskararen etxien burutu gendun biltzarra, bideojokuen munduen bete-betien barneratzeko asmoagaz zebiltzan hainbat zalegaz batera. Ze hori azkenin Jokotenian helburu, ez? Bertako industrizen eta jokosalien diagnostikoa egitzie, Euskal Herriko bideojoku garatzaileen eta jokalarizen joerak ikustie, eta, garrantzitsuen azken finien, elkar ezagutzie, desvirtualizatzie eta komunitate sendo bateko gule agerizen jartzi, ezta? Lau islan ikusten zen, Unai Arruga eta irakasliegaz bideojokuen kontsumo ohiturak ezagutu gendu zen, batez be nerabien eta gaztien aldetik, Ibai Oianguren mitikoak oso ezagunek ja gure komunitatien, berak euskaratu da bezan bideojokuen inguruko itxaldiz antolatu ban, azaldute ez, zentzuk aukeratu da bezan, zelan indazen itzulpen horrek eta bar, oso interesgarri ze. Gero Maite Martinez diseinatzaile grafikoak, Atabi Creations Studiosoko jokuen marketingen nola bideratzen daben aurkeztu ban, aipatute ez, lan joaten ditzen azokatara, zelan sortzen daben merchandising eta beste kontuek, sare sozialetako bidie eta arabakizek. Eta bukatzeko, Mikel Antero artista nagusizek, Keplerians Irungo Studiosoko artista nagusizek, euren joku barri zen eta sarran diseinue, artie eta bar erakutsi dozkun. Amaitzeko mai inguru euku gendun,
Iraide López, Mikel Arrizabalaga eta Ibon Urkiza Tartangako, Arrobiako eta Tikipengo ikasliekaz. Eta, betiko moduen, giro ederren ibili ginen, bideojokueri buruz berba haitzen, eta azken finen, zaletasun hau partekatzen. Bai, guztiz adoz. Nire kasuan izan lan batean, eta esan oso interesgarria, gainera lau hitzaldiak izan ziren, hitzaldiak dauknez, lau hitzaldiak izan ziren oso gai ezberdinak, bideojokoen barruan, baino gai ezberdinak, esan dugu bezala lehenengoa izan zen gehien bat bideojokoen erabilpena gaztetxoena, bigarrena izan zen euskaratze itzulpen arlotik, hirugarrena izan zen marketingaren aldetik eta laugarrena diseinu artistikotik. Hortaz, espektruz nahiko zabala bideojokoen inguruan, hitzaldi oso interesgarria, gainera euskeraz, laurak. Eta beste urte betez, joko tekniak ja 7 urte egin da. 7 urtetan oso hitzaldi interesanteak ematen, eta pixkanaka halako, esango genuke, komunitate bat edo ez dena izan lobia, ze lobia esaten danean beti aspektu negatibo bat erabiltzen delako, aspektu negatikoetako erabiltzen delako, baina halako pixkanaka eratzen euskal garatzaile, euskal bideojokoen inguruan horbetan dabiltzan jendeakin halako toketxo berezi bat, gauzak bakoitzaren kontribuzioak konpartitzeko. Eta ero beti interesgarra izaten dena, ez? Hiru eskoletako ikasleak ekarri eta pixkat ikustea ze evoluzio izaten nahi dian ikasleen aldetik, hezkuntza aldetik, eta baita ere irteera profesionala. Eta oso ondo, oso interesgarria. Zorionak Lander, zati handi batean zuri eman behar dizugu, guzti hau antolatzen ibilizerelako. Baina bat ez behiz lari zeri, egize da, urtengo itxalditanak, super interesgarri zela, laster jarriko dugu ikusgai YouTubeen eta Peertuben, gure katietan, orduen adibili, eta benetan, danak merezi dabe, niri bentsat ikaragarrizki iruditzen zen. Eta, baita ere, bedi bezala, eskerrak Azkue Fundazioari, Euskararen Etxeari, bertan ze egitea usteatik, ez dakit, konferentzia ez nahi esan, ze konferentzia ez da. Jardunaldize, biltzarra. Egiten usteatik. Eta baita ere, EITB-ri eskerrak eman, bertan izan zielako, eta guztia grabatu zutelako, eta Landerrak esan duen bezala, Lester izango zutelako eskura harri, hitzaldi bakoitza, lau hitzaldiak gehi, ikasleekin egindako mai ingurua ikusteko, beraz, behin publiko jartzen dianean, Landerrek sare sozialetatik pentsatzen eta bisatuko dula, listo daula, eta Landerrek esan duzela, benetan animatu ikusteraz oso interesgarria zian, lau gai oso ezberdinak, eta zeuru gutxienez bat oso intereseko bat topatuko dezutela. Baina izan egon eta gogu daukat ikusteko, hasi que, Iba, laster argitaratzen dugu zen. Eta jau dana aipatute, ez dakit laburotarako tartitzu dekogun, zelan gabitzen denporatetik? 58 minutu guaz, askar egiten maitugu nik uste behaz. Pero bestela hileke espadak abitzen kanpo alaga, venga, bestela, bota. Hori da. Lehenengo hasiko gara, NetEase estudio txinatarragaz, ze geur urten da korrupzio kasu potenti ukidabela euren artean, 129 milioi dolar zuritziez arduratu dire bertako bi esekutibo, eta tartien beste 7 langile inguru egon dira. NetEase da erraldoi bet txinatarran artien, gaur egun Marvel Rivals prezetan dabiz, abenduak 6 kaleratzeko asmoagaz, eta gaur egun gaur bertan trailer barriz argitaratu da ben, ikusten da porbete kaso hau estaltzeko asmo horregaz, baina ia zelan eragitzen dotzien, antzadanez barne ikerketa bat egon da aia denpora luzez, korrupzio kasu oneri lotute, azkerin aurkitu da bez erantzuliek edo arduradunek, eta ontsen momentuen polizi txinatarran eskuetan dau ikerketa kasua. Gauza hauek bideojokoa munduan gertatzen dira, eta aber... Hau gehiago da enpresena bideojokoena. Bai, hori da, gehiago da... Baina ia zelan eragitzen dutzen bai, Marvel Rivals eri, segurunik eraginuko du. Disney da horrei lotute, hau da nahiak ibapes guzteko, zelan jarratzen da. Gutxenez atera dira bideojokoa ondo, eta
eta garatzaileek ez dezatela pairatu beraien goitik dauden jende batekin diun gezki egin duna. Posible da afektatzea, eta desde logo Disney etzaio gustatuko publizitate kokatxo artean txarra hau. Gero gertatzen dena baldin badie batzuk ez, eta ez da egiten enpresako batzuk, lokalizatzen baldin badie, zeingena da errua ez, ikusi beharko da. Hala eta be, trailerrak izton itxuroia dauka, artistiko gibentzat, ikusiko dugu. Eslen urtean, nik izopetan jolasteko aukera edukin, baina itxuroan adeko bai, eslen urtean dan. Salto baten barriro botuten gara Nintendo-nia, harin batien bizerko direct barriz iragarri dagoelako. Baina ez da bideojoku nahi zengo, ez da bideojokurik erakutsiko. Horren ordez, Japonian dekien Super Nintendo World parkeko, ez? Horre, Universal barruen kokatuta dagoen parke horretan, preste daben atal barrize erakutsiko dabe. Oinartien Super Marion gune berezi erraldoi bete gonda, horre, Shigeru Miyamotok aurkeztu eban oin urte pare bat, baina oin hori handitxungo dabe Donkey Kongentzako tartetxu bategaz. Nahiko interesgarri segizan, tanatatik Donkey Kong aukeratu izena, baina, bai, Mario Gaz lotura hori eukin jemoten deu, horregaz jodabela. Ja, arre-arrea Zelda ezagartu izana, azken urtetan gainera izan duen, historikoki Zelda danok euse pixu daukan, baina Breath of the Wildekin eta izan duen boom izugarri horiz aprotxatu izana. Baina, Donkey Kong ere klasikoa da, eta Landerrek esan duen zela Mariorekin zer ikusi zuzen badauka, zer lehenengo Donkey Kongen protagonista Mario, Donkey Kongen ez baino, Kong gazatzen zanean Mario esan protagonista. Zela zegoen izena? No sé qué dikai, ez? Jamman zana ziren. Jamman, hori da. Parke atrakzionez hauetan beste toki bat, nik uste zaleentzat neko divertigarrea ikusteko. Galdetu behar nizu, Lander, oendala demora bat ez asko Japonian izan zinean da. Parkea orduan juntzinean edo oendik ez? Nitxe joan, ez. Baina bat zegoen... uste dut jasabalik egon zala, baina azken finean, horren beste gauza ikusteko, da justu alako parke batera jutiek. Bai guzteko baten ikusti, Miyamotoen aurkezpen horretan oso politzen jaten, baina oso masifiketago gara suposatzeat orduen. Nik gainera entzun dut Universaleko parkera sartzeko sarrera pagatu behar dezula, eta behin barruan zabela Nintendokora sartzeko berriz pagatu behar dezula sarrera. Baina, behin Japoniaraino jugun da ordan dubiten da ez du. Bai, alan dabe hori justo Donkey Kong aipatute eta dekon garrantziz, Zelda esan zu, baina ez dakitzez, Animal Crossing bategaz edo olako oso segaz ez eitzi ez, euren txokoa nahiko ikaragarreze. Baina, biziar ezagutuko dugu, goizeko 9:00 Japoniako orduen argitaratuko dabelako direct hau. Eta harin bukatzeko... Eta Pokemon. Baina Pokemonek badekoz bere gauza Nintendorena ez da bereziki hor dago, joska. Hori ez gogoratziarren Pokemonen jabetzi 3 enpresen artien zatitxute dago, banatute dago, Nintendon, The Pokemon Companyin eta Game Freaken dala estudizo ez, eure garatzen dabez jokuek, horren 3 artien banatzen da. Eta bukatzeko azkar batien, 2 bideo joku, Death Stranding originala, Director's Cut pertsinoa ustekabien estrenatu da Xbox Series kontsolatan, ez dago nondino Xboxerako, naiz eta leku danatik pase da, PlayStationen estrenizan, baina gero PC-erako eta mugikorratarako bertxina auki dugu, bai, Death Strandingena. Orduen harrigarrize da horren beste tarde izena. Eta bestalde, Deltarune, espadonzon ezagutzen da Undertale-en garatzaileen joku barrize, eta lehenengo 2 atalak oinartien doan egon dire, 3. eta 4. atalak 2025-erako baiztatu deuz, Toby Fox egileek. Pentset, printzipioz ez dire doakoak izango, neia ordainpekoak izango ziren, baina, bideojoku hau garatzen jarraitzen dugu, eta gogo asko deko preste dauzen geuzak erakusteko. Jola zonei, asko gertatzen bezala, nik uste eukiko dula langa garaitu behar duna oso altuan, eta asmatu beharko du ondo, ze Undertaleek lortu zuen arrakasta errepikatzea izugarri zaila irutzen zen. Baina, aberrondo ateratzen zaion. Lehenengo 2 atalak bentzet oso ondo dauz, aipatu behar da. Eta doan deko zuez, kontsolatan, horrenagailu den, orduan, guztu batxun Undertale, hor deko zue, Deltarune hau. Kusi, neukan enekixen doan zegoanik, así que begiratuko dut. Oso ondo,
Bueno, nik uste honekin ja amaierara iritsi gala, eskerrik asko, hau entzuten dozuen guztioi, eta, bueno, urrengo astian egongo ia Nintendo zehose berri daukan, eta bestela, bestelakoekin. Hori da. Hori da. Eskerrik asko, eta ondo ibili. Agur, agur. Agur. Agur.